Arratsaldeon Euskal Herria ongi etorri txorienera, apirila bukatzen ari zaigu, eta hemen daukagu beste astebete. Zuen aurrean kosinatzen, kontu kontari, parraka, negar batzuk, asarrea... Negar batzuk? Barrearekin, ez duzune... Behitu, nire lagun batek beti parra egiten duenean, beti negar malkoak atatzen zaizkio, parra egiten duenean. Baina negar malkoak, Nire lagun batek txixa itxena baina. Asko itxena baina barraz, txixa itxena baina. Gaina... ulertu batzut txixa egiten duen malkoak. Ez. Barra egiten dauen, hainbeste barra egiten dau, txixa egiten dala gainien. Ostra. Benetan? Ni parre asko egiten du, behi eskerrako lagorik ez duka. Eta negarra ez da ere, eta parre egitea oso osasuntxua da, beraz, hemendik animatzen zaitu bat, egunero aldala, norberaren burua eta besteetaz eta parre egitea, baina garrantzitsua norbera eta barre egitea da. Beti. Bueno, esan izuen, Euskal Pastela, gaur ingo dut, Euskal Pastela esaten dezagun, tradizionala berez esaten dute izango zala, orea gugingo duguna, eta ero, bolako marmeladan bat ero, baina gaur egun gozogintzako kremarekin egiten da gehien bat. Nik ingo duena gozogile krema bat, eta gero hemen dauzkat atzotik, beratzen, patxarretan, jarritako aranpasa hauek. Edan daue, Aranpasa hauek olako hasien, hoi jaten duzu bat, eta kontrol batean positibo moten duzu. Horrela xe. Ideia bat ditugu, Ondo zurgatu dute, hauek gero txikitu ingo ditugu, eta gozogile krema gainean jarriko ditugu, eta gero gaineko geruza. Eta hau izango da, 2025ko Euskal Pastel Txapelketako txapelduna. Hau, nire errezeta. Bero horrena, Biteli? Nire izango da, 2025ko lehiaketan, txokolate pasteltxo kurruskarien irabazle. Baixo. Lagunok, zaete toki txarrera etorri, Euskal Herriko gozogile onenetakoa dauden saiora agian, etorri zaete, eta lehen errezeta horrela joango da. Gopor batean, arbendol irina, legamia, irina, azukrea eta gatza gehitu eta osai guztiak nasi. Gurina gehitu eta dena lantzen hasi. Bukatzeko arrautza gehitu eta ondo nasi, ore lehun bat lortu arte. Bitan banatu, sukaldeko plastikoarekin bildu eta ordu betez oskailuan gorde. Pastel krema egiten hasiko gara. Horretarako, lapiko batean kanela adarra esnearekin berotzen jarriko du. Gopor bat hartu eta bertan arrautza gorringoak, azukrea eta irina nasi. Esnea irakiten duenean, goporrera gehitu eta dena ondo nahasi. Dena lapiko batean iragazi eta 5 minutuz irakiten utzi. Bukaeran, rona nahi izan ezkero gehitu, atera eta epeltzen utzi. Gordetako oreetako bat tarta oinarri batean arrabolaren laguntzarekin luzatu, jarraian pastel krema geruza bat gainean jarri, honen gainean aranpasak moztuta eta gordetako ore luzatuarekin estaliz bukatu. Atzamarrekin izkinetan estutu, ondo itxi, sardezka baten laguntzarekin marra batzuk gainean marraztu eta arrautza gorringoarekin margotu ondoren 45 minutuz 170 gradutara laberatu. Osten utzi eta epel dastatu. Esan dakoa, gopor bat hemen daukau, izaten bauzu olako robot bat eroan, azkarra egiten duzue, baina, bueno, gaur denbora daukagunez, eta askoz gehiago ez daukagunez, eskuz egingo du. Horretarako, irina, gari irina, almendra irina, 250 gari irina, 100, gero, hemen, altzagarria 3 gramo, vainilla azukrea, beste 3 gramo, azukrea, 175 gramo, eta ezer gehiago ez, hau ondo nasi. Eta gero gurina 200 gramo, pomada eran daukadala, holan bigunduta nasiko diogu, eta gero izango da arrautza bat gehitzea. Zigorrak programan hasieran esan dago, honek irabaziko dela 2025ko sarixa, eta lehen goizian broma berdinen jostan ez danek, bai da, baina ez zuken josu. Eta ez da, bai, baina ez zara konturatu ferixara eta urbitzen zarenean, edo zeinolan asokatan, egotin da beti sarixak irabazi da bien Euskal Pastelak. Euskal Pastelak, danak irabazi ditu Euskal, nik uste urtetik urtera banatu iten direla beraien artean. Horrek, igual lehiaketa asko dauzelako, ez? Bai, izango daulako, ez? Ezberdinak egongo dira, ez da izango bat, ez? Ofiziala da, igual, pentsatzot, herri ezberdin, ez dakit, egia da, baina inoiz, eta gu brometan esaten dugu, baina juteza asamblazetan, eta esatezu, 2023ko 2 Euskal Pastel txapeldun daude. Bueno, edo... Egia da denak oso ona daude. Edo irabazle gero finalista horrek egotien dior... Ez dakit, baina, bueno, zuk esan duzune, agian txapelketa ezberdinak egongo dira,
Bai, imaginatzen, herri desberdinetakoak, edo bai. Hor, mendiko horrikalarien munduan, daude, esan dezagun, bi hiru, nola esango nuke, nola ditzen die? Karrera ezagun edo? Ez, karrerak badaude, baina daude zirkuitoak esan dago. Eta zirkuito bakoitza dauzkan munduan zehar hainbat lasterketa, eta erantolatzen dute beraien munduko txapelketa. Orduan daude, 3 zirkuito ezberdin, marka ezberdinek antolatutakoak, eta bakoitza bere munduko txapelketa dauka. Orduan, mendiko lasterketetan egon aldira 3 txapeldun ezberdin, ero batek bitan irabazi, eta da zirkuito ezberdina daudelako. Ez dagoela ofizial bat, baizik eta desenta dauzela. Hori da. Vale. Euskal Pastelakin berdinak gertatuko da, pintxotan joaten zarenian bebai ikuste dituzu, sari desberdinak, baina guk bakiguna Euskal Pastelakin, da 2019an, honek ilia holan daukanak, Donald Trumpek, probatu zauela 2019an. Biarritzen ospatu zan G7an goi bilera, eta bertan egon zan, sekulako menua, holan euskal menua, goxua, egon zan piperrada bat, egon zan Donibane Loizuneko arrantzaliek arrantzatutako egaluziakin marmitako bat, holan kozinatuta oso goxua, gero plentziako urpetutako ardaua erantzabien. Betxo? Bai, Irulegiko ardaua bebai, eta horren tartian, postre bezala, gazta taula, eta, hau zera, Euskal Pastela. Orduan, Donald Trumpek, gazta pastela, eta ala ere ez da konpuntu tipo, hola, menu hon bat eman da, eta ala ere ez da... Baina, baukazue gauza eta eman komunian, edo bi... Ilea ez! Ez bat, momentuz bat. Zein, Euskal Pastela jandugula? Euskal Pastela janduzuela, bio. Zuk ez duzu gariño izala? Nik ez... Bai, zera. Nik ez dara zerikusirik izan horrekin. Bale. Ez, egia da, eta Euskal Pastela bintxe, lehen gogunean irakurri nauen, bakigu, gazta tarta, hau Donostikoa, Euskal gazta tarta. Euskal gazta tarta, deitzen dara naiz, eta klasikoa ez izan, baina Eusko gazta tarta zabaldu dala munduan ziar, ontxe beste artikulo bat irakurri dut, nun Euskal Pastela bebai horazian zabaltzen. Eta ontxe Asia mailan ezaguna hasi dela itzen, eta betxu, ni behitzat horren arroba nau. Ze gazta tarta bat egia da, edo non aukitxu aldozula. Badaude pila bat, baina Euskal Pastela nasketa hori... Hori, Euskal Pastela bada oso guria, eta gainera tradizioa daukana, eta historian ziar, asko jan izan dana, orduan. Ero goxua, erolako zerbait ez, ikusten munduan zabaltzen dela, Bai, hori, behintzat zure nortasuna mantentzen dauen zehozarek, ez? Bai. Bale, hau, kontutan izan, bat izango dela. Erdi bat, oinarria estaltzeko, hori da, hau da, handiagoa behar du. Ez, orduan kalkulatu, gutxira era, holan pixkat, luzeagoa, eta ikuste duzu nahiko itxaskor dagoela, hau hartu, irin gehiago bestio gehituko, eta bildu ingo du film plastikoarekin, eta gozogile krema iten dugun bitartean, egia da, egun batetik bestera utzi alduzu, baina gero gogortu iten da, eta utzi beharko zenuten denbora bat kanpoan, ero bezala golpo batzuk arrabolarekin emon, biguntzeko, eta gero lantzen hasi. Orduan guk oin gozogile krema iten dugun bitartean, hau, oskaiura jungoa. Eta osten utziko du, gorpuz pixkatiken gero lantzeko errezagoa izan dadit. Eta gero, gozogile kremarekin bete, eta labera, ez dauka holan, misterio gaur, ezberdina da, boxe, Aran pasana. Aran pasana hartu izkio da. Eta aran pasana bezala, gerezikin, sasoian bada, gerezikin antipiko izaten da, gerezikin marmelada batein da horrekin, baina, guk aran pasak urte guztien duzkaunez, hori xe. Nik nahi xagot aran pasakin, askoz begeixo. Egia da, internazionalki euskaguela holan postre batzuk bidaiatu da bienak, eta gero, euskagu beste batzuk guk internazionalki hartu ditxugunak erreferentzia moduan, eta Euskal Herrixan famatu bilakatu dienak, historian zehar. Alegia? Sokonuzkoa. Hombre, Sokonuzkoa, igual, ezagutuko zuez, hemen txorienen behimaio geixautan berai buruz berba injau, turroi bat da, Bilbo aldian asko jaten dana, gabonetan, eta geruza desberdina ditxuna, praline beltza, txuria, eta
ertaina edo txokolate esneduan kolorekua. Hori da sokonuzkoa, eta sokonuzko izena dator Mexikoko hegoaldeko eskualde baten izenetik. Eta hori da Chiapasen eta Guatemalan arteko kostaldegunean, eta bertan daukie gurin pila bat dauka nolako kakao bat. Beraz, Euskaldunak bertara joan zienean, kakao hau deskubritzu zabien, ekarrin zabien Euskal Herrira, eta horrekin hasi zien honek hausaketa lantzen. Turroiak hasi zien lantzen, eta horrezkero sokonuzkoa daukau. Bizkaiko bizkarra okindegiak etorri ziren, da honen inguruan txorienen egon ziren, da izaiten, da berai egiten dute sokonuzkoa, eta bai, noiz gortzen zen, hori uste sokonuzkoen inguruan izan gendura. Gozogile krema, esnearekin bakarrekin aldugu, baina krematxoa geratu dadin, nik hemen dauzkat 400 mililitro esnea, pixkat gordeko dala gero, arrautzekin eta irinakin da gordeo, eta 200 esne gaina. Orduan honekin, holako krema puntu bat emango diogu. Honi, egurra emango diogu, eta irakiten jarriko dugu, eta utziko pixkat infusionatzen, eta ezberdin aldera normalean limoia ero botatzen digun honi, gaurko botako digu laranja bat hartu, ondo garbitu, eta laranja honen azala botako digu. Benetan, zapore ikusgarria ematen diola, eta nabaritzea nahi dut, Hor da, laranja barrura, eta beti aldala, hau laranja geratzen dela, txurira ez gara eritsi behar. Barruko atala, mami, zuntz txuri hori mikatza da. Orduan hori ez dugun nahi. Piskata irula vuelta, eta venga, holan dana. Bai, egisa da, erresta batzuk tradizionalak dienak galdu indiela, tamalez. Baina beste batzuk errekuperau nahian dabiz, eta hori gertatzen da sokonuzkoakin. Dauzela, establizimendu pila bat, batez be hori Bizkai aldian, Bilbo aldian, saiatzen diela, holako historian ziar garrantzitsuak izan dien errezetak berreskuratzen, eta horrek lantzen. Adibidez hau, itzen da Bizkarran, zuk esan dozu, Adela Ibainezen turroi dendan bebai itzen da. Horre izan ziren txorienen. Txorienen guz, onenak etorri dira gurera. Eta gero ni heldu nintzen da. Gero Martina Zurik aldaiek itzen dago, eta 19. mendetik badabiz, hori, lan pila bat eitzen. Eta gaur egun ikaslei bebai Bilboko goi mailako sukaldaritza eskolan eta lehioen eta hori erakusten da. Azkenean hori bebai indarra itzen da, gure tradizioan edo. Baina joera hori badao, zorionen, nahi dut esan, eta jatetxetan da baita, gure betiko errezetak berreskuratu nahi hortan, eta nik uste dut hor, lana badagoela, informazio ere badao, ze gaina honek gauzako galdu baino lehen, hori da. Zein da, liburua, Euskal, gaina da, Arabako amama eta amonen errezetak, hor atara zituzten batzuk, zela Bizkaikoak, Nafarrokoak, eta hor zan, julzien, baserri, etxerik etxe, elkarrizketak egiten, eta beraien, 3 errezetak gogokoenak. Eta informazio hori, zorionez gaur egun idatzita dago, eta hortik tiraka, gero, gozogile, sukaldari bakoitzak, hobetu albadu, errezeta horiek, hobetu dizala, eta bestela, aldan inean, antzekoak utzi, nik azte pare baten idatziot errezeta bat, olako liburu batetik hartuta, baina murtzeakoa, da Kartagenako amama xarren errezetak betikuak, eta bat da oso originala da hori ekarri nahi izan dut, ze dauka pasta, txitxirioak eta menda. Ostra, hori jautzi naso, menda... Bai, ez da, da horako, Italian badau pasta etxetxi deitzen dan horako errezeta bat, dala pasta txitxirioekin, nolan gixatu bat izango bazan bezala, eta horrei menda apurtxo bat gaitzen jako, fresko puntu emoteko. Eta, originala danez? Nik, ez da hemen egin nuen, baina Bakeira bereten lanean egon izene, hotel batean, Bakeiran, hotel batean lanean. Baina gero eskiatzeko denboriak ikusi? Bai, egunero 5-6 ordu, eta ordutik gehiago ez dut esketu. Baina, ni goizeko 6etan gora, gozariak ematen nituen, gero juten nintzen 10-etatik 5 arte, nintzen pistetatik jaisten, 11-etatik erolan, eta gero afariak ematen nituen, hau da, baskaldu enuen egiten, eta ala ere 8 kilo hartu nituen. Ze konturatu nintzen eskiarekin kirol gehi iztaleiten. Igon, batu, Jon Txarliri agurtu lan, Jon Txar, hane hoten zala, andar eta andana. Ni joaten azen bakoitzean, gutxi joaten azen, baina ez nogu haitzen dondik, eta iten dut. Egin izan dut,
Eta nik agujetak imukatzen dute, Baina, oitxura, kirol gutxi ez itxen daukazula, dala. normala. Baina, gero ja egiten duzunean. Bueno, esan behar nizuna, han daukate Araneko eltzekaria. Bai. Araneko eltzekaria zer da? Bueno, imaginatu, Aran baiara, Baie de Aran. Aran, euskal, gainean nahi du, euskara toponimio da, Arana. Han hotza hundi egiten du. Eta zer dauka? Berotu, gantz dana. Dauzka, garbantzuak, oiaskoa, aragixiatua, makarroiak, zer gehiago, eta hori, 5 izarretako jatetxe batean geneukan, eta jenteak eskatzen zuen afaltzeko. Afaltzeko. Bai, ze baskaririk ez genuen ematen. Baskarietan jendea egoten zen, pizetan, da bakarrik ematen genituena, sandwichak erolako ematen, norbait ez dortzen zen. Hori jendeak afaltzeko zen, nola jongo zagoela, hau janda gero. Erotzekoa. Bueno, hemen, ja, irakiten hasi zaigu hor pixkat, borbor txikian, 2 arrautza, 50 gramo irin, azukria, 10 bat golan, eta, hauek, ondo naziko jot, eta hemen, geratu da pixkat lehorra, esne pixkat korde du lehengoa, eta, hau, gero, barrura, kanela darra kendu ondoren, eta hemen, bueno, hoxe, gozogile krema bat ingo du. Astelen gozo honetan, hitz egingo azukrian inguruan zetxorinen, behin maio gehixetan komentau izan dutzu egu, gatza nolabait elikagai batzutan eskutatu da dauela. Ez tozula holan gazixa somatzen, baina, bueno, gatz pila badaukala. Azukriakin berdina pasatzen da. Haus osagai batzuk zuk ez tozula imaginatzen, baina azukre pila badaukiera. Horrein artean, zein izango zinun zuk, dala lehen elikagaia, zirakurri. Igual irakurri zuia zuzien. Zein izango holan elikagaia, azukre geixen daukana. Ez duzuna imaginatzen, azukre daukana. Bai, osea, ez palmerak donutzak eta holakoek ez. Bueno, asko izango du, ketxupa. Eske ketxupa berez errezetan badauka, baina nik harrituta negatu, maionesak azukrea dauka. Bai, hori da, saltzatan ketxupa, entzaladako saltzak, barbakoa saltzak, horrek ospinoliak horrek pila bat azukrea aukitzen daue. Egia zuek horrek saltzak itxeko etxien aukeria badaukatzuela, eta azukria igual errezetan batek eskatuko zuela, baina zuek zari egai jarteko geixau edo gutxi hau. Baina erositxakuetan, hori ordoia, bai ala bai, eta askotan lehenengo osagai bezala. Beraz, hortan kontu ondixia bida, ze gainera da, zuk ez duzuna, donuz bat jaten zabi zenean, edo palmera bat, zubakitzu, azukrea aukala. Azukrea, Claro, zuk ez eroste duzu, entzalada baterako ospinolio bat, eta ez duzuna imaginatzen da, lehenengo osagaia azukrea izatea. Ni betu normalen maionez atxean iten dut. Baina egia da, zerbait hori hartu, eta kanpoan ginelako ero, irabia gaio neukan ero, eta honekin, adaskarekin inalko zen, baina erosi potekoa eta punta. Probatu eta, ostra, zako gozo zaporea daukan honek ez, eta hartu osagaiak irakurtzen hasi, eta azukrea, ez ditut esango, ez lehenengo, ez bigarren, ez hirugarrena. Baina bauka. Baina laugarrena ero, azukrea zan, da esatuzu, maionesa batek azukrea behar du. Bai, eta azkenean zuek galdetu zue buruai bajo, baina errezeta originalak edo etxean eitzen dugunak ez dauka eta segatxik produktu batek, ultraprozesatu batek badauka, ze da horren atzetik. Azkenean azukreak bebai itxaoskuna da, produkturi gehiago gustatu da gure haua eitzen da hortara oitxu eta adikzio puntu txiki bat badauka. Orduan eurak badakite azukrea sartzen badozu, gero euren produktua erosiko dozula eta azkenean horren menpe egongo zarela. Bai. Eta horregatik egiten da. Azukria, zetan holan gehiago ez duzun imaginatzen eta badauen, ogixetan. Egia da... Baina ez du... Ez, baina, gure esan. Moldekoak. Moldekoak. Ze ogixasuk ez duzunean, okinak, bebai, botatze dutze hartzitzeko, legamisak azukria jateko, eta azukria ezinbestekoa da. Pizza horretan, inik adibidez, azukre puntu bat bebai botatze dutzat. Baina da, gero, legamiak jaten dauena, eta da, ez dakit, 500 gramo irineko... Txiki bat, erola pixat. Gramo, 2 gramo edo, oso gutxi da. Bost badira ere, gutxi da. Baina, moldetako ogiak, honek, erositakoak eta izaten dienak, horrek, ez dakit, zenbagarren ordenian dauen, baina azukri bai izaten daue, pila bat. Beraz, igual batek ez dago imaginatzen, eta ogi xeroste dozunean, hor dago. Esnekietan, bai, jogurretan eta normalian zuk fruta jogurak eroste dituzunean, adiez, marrubi jogurra... Baina horrek, kontua, fruta daukate horiek, batzuk bai,
egia da, batzuk baietz, azpian ikusten da, ez? Gaina horrek izaten dira, jogurra marrubiekin. Bai, gaur, satixak aukitzen da bai, berako. horrekin izan behar da, marrubiekin, limoiarekin, musikarekin, bestia da, marrubi jogurra. Marrubi zaporeko jogurra. Hori da, eta marrubi zaporeko jogurra izabotatze dutzie. Ba, kasu honenien, marmelada etxekoa. Bai, kasu honenean. Kasu honenean, horrek azukrea daukala. Beste kasu batzuetan zebotako zien, ba, orako siropak, karameluak, siropak eta marrubixakinen jako, ba, orako xarabeak. Bai, bai. Ederi energetikoak. Hemen, bai, hori zeintzan, badao, ez, konparaketa bat egiten dutena, jartzen dituzte azukre koskorrak, honek, azukre koskortxoak, produktu bakoitzak dauzkan, segun zenbat azukrearen arabera. Eta edari, honek, freskagarriak eta edari energetikoak batez ere, inakin bukatzen den gauza pila bat izateaz gain, zenbat azukre koskor dauzkate, baina mendia aldamenean. Bai. Mendi bat. Bai, pasaba bada. Pasaba da, ba. Aragi produktu batzutan bai azukrea sartzen da, ba, aragi xeatu batzutan, urdai azpiko egosi batzutan, almidoiak, azukreak eta olakoak egoten dira, eta gero, bai, orako produktutan berez light bezala ezagutzen dienak edo koipe gutxikoak. Hemen txorinen nik uste behin komenta gauela eta hori oso komikoa da. Saltzen da bela esne gozokia, hau da esne kondentsatua, larrosa kolorekoa gainera beti emakumei zuzenduta, nila negatik nau kokoteraino, guri zuzenduta, eta egoten da gainera laita. Claro, koipe gabekoa. Koiperik ez izatiak, ez, jartzen dau, 0% koipea. Claro, ba, igual, ez ne gaingabetuak egiten dalako. Hori bai, azukria... Zaporia ez du galdu behar, mesedez, Patri. Bai, berez azukria erderez esaten da bezala por un tubo, eta tubuan saltzen danez, ba, hor daukatzu, beste adibiderik? Pila bat. Bai, azkenean, industria bada hor, tartean, diru asko mugitzen duela, eta interesak, eta hor, bueno, ba... Bai, guk ez daukagu hor. Aipatzen genuena lehengo astean, nola horrek gaieteak pediatrak gomendatutakoak, ba, hoiek ere bira, zenbat, palakadaka azukre daukaten, dala ere, zuk irakurtzen duzu, ba, unez hemen dago hona izango da, eta, ba, hor, azukrea deanian. Bueno, beti gozogile krema bat egiten duzuenean, garrantzitsua, lehen guk egiten genduena gure garaian, lehen zan gurina hartu pixkat, eta igurtzi holan gainean, eta horrek egiten dio, gainean olako pelikula bat, haizearekin kontakturik ez izateko, bestela gaineko geruza egiten dena da gogortu, bestela hartzen duzue plastikoa, holan estali, eta ekutzen egon behar da. Holan, tak, ekutzen egon da, listo. Hau badaukau, oin. Adi, tamborra joteko izan, konzentratu egin berreiz, lortu behar dut, oskailuan sartu duan orea teletransportatzea onaino. Xilik, horretzian itzazue barrerik, gehi? Holan ezin da, a ber, Ez, gozogile krema, letxe, a ber, orea. Berriro, ez que, barrezka da biltza hor. Wow. Ona naiz, Sartu mesedez efektu magiko batzuk hemen bestela. Hau da, hau. Bueno, eta benetan, oskailua irekiko bagenuke, han ez da olako oreri. Ez Juan, Vitali! Torri hona, hombre! Vitali! Barkatu. Ez, nahi dut esan gaia daukagula. Bai, enauen nahi zuri... Vale. Bueno, hemen ja badaukagu ja orea, pausatu duena, eta bere puntuan daukagu, orduan oin. Irin pixat botako du, eta honek berak, koipe desente dauka, gurina ikusi duze desente daukala, eta orduan, erretilloa erabiltzen dugun erretilloari ez diogu ezer eman behar, ez diogu ez. Gurinek eman behar, ematen badio, bueno, aukera daukazuen izan ezkero. Baina ez luke beharko. Orduan, ireki, lo dicho, ze euskal pastelean oinarri bakizuen niko lodiak izaten diola, eta gero gozogile kremarekin beteko jamen hotza daukagula, berdina den baitza, honeko jarakada batzuk gutxia dauzka. Ez da gize gertatu da, berria izan da. Izan. Bai, horre bakizu azukrea behar dut eta. Eta, bueno, luzatzen jungo gara.
Bale, zigor, nik ontxe ekartzatzut gai bat, Bai? deitu dotzat, julenkeriak. Txon. Zer? Xerin behar naiz. Lasai, altzau. Bota. Garai baten bakitzu aristokraziak bakarrik erabiltzen zitxura sardeskak, errixumeak, hau koiarak eta erabiltzen zitxula, gaur egun etxedanetan dauzkau, baina, sardeskak erabiltzen ditugu. Eta, hemen julen galtzezu. Jateko erabiltzeaz gain, sardeskak beste zertarako balio du? Hemen esaten dabe, bizkarra holan... Askura iteko. Askura iteko, bueno. Hortako bebai. Baina hemen, adibide, on batzuk, emate izku julenek. Karre, izku julen ematu. Ez pausu imaginatzen, sardeska zertarako erabili, ez da? Adibidez. Arrautzak irabiatzeko. Arrautzak irabiatzeko. Betxo. Ostorea erokin ezkero zulatzeko. Oso, ondo. Zulatzeko. Hore, zukaldea, nahi dut esan, erabilpenak honek ez du behar, Empanadillaren orea isteko. Baita ere. Limoia izukua ateratzeko. Sartu eta estutzeko, baita. Egositako patatak txikitu eta patata purea egiteko. Baita. Ostra, Bitu, azkenean, mutikoa badoa. Bai. Katxira, letxe. Hortarako balixo dago, baina gero dauzka beste erabilera batzuk. Han ohikoak ez dienak. Ostra, hoi bai eseri behar naizela, ez? Irriparreak usita zurea, Patri. Bat ez dute ulertu, baina bestiek bai. Adibidez, hartaburua jaten ari bagara, oinarrixan, sardeska sartu eta, eratu bat, izoski bat izango bazan bezala. Hartaburua zerrau, jankia jaten duten hartu hori hartu goxoa holan hartuta. Hartu holan txingarretan, edo jaten edo egosotza. Bale, hortako hartaburua jaten hasi beharko gara. Bai. Aurrena, eta horretako sartu eta ezikintzeko eskuak. Gero, espagetiak plateratzeko, bebai. Hori hortako erabilizan dugu. Hori kabitxo baten, eta holaxe. Gero, tarten irudiak egiteko. Nik hori laban bat erabiliko nagoen gehiago lan irudi bat eitzen badut, baina berak esaten dau, sardeska bebai, igual, aldozula, glaseatu baten edo txokolatian sartu, eta gero... Marrazkiak lan abstraktoak. Bai, aldozu hemenin. Lauburu bat, sardeskakin. Arkaz batekin egita kosta ingo zitzen. Pentsau. Eta gero berak esaten dau, nik hau truko hau ikusi, espageti vegetalak itxeko tresna bakitzu horan espiralaizerra hori eitzen dana, kuiatxoa sartu da bueltak emon da, espageti xakataratzen dinak, hori bebai, sardeskakin leikela. Nik hemen kafia etortzen danean. Urrengo aldiz, emongo gotzan sardesko bat eta kuiatxo bat, eta ia aldan gai espagetiak atalateko. Zer nik uste dut saia dela, Bueno, bai, atal berri bat inbar genuen, julenkeriak. Nik uste dut, joku emango ligukela. Edo txorieneko txisteak beste bat. Horrekin, zuk ez duzu ezagutu hori. Hori bai ez duzula ezagutu. Kaseta. Txisteka misteka. Hori izan zen... Baina kaseta ezagutu dute. Bai, baina kaseta atara zuten bat, zegoen, horraz izan famatu. Ekipo, gozogile krema ez da iristen. Eta enoa izenak ematen hasi behar, hemen. Baina, berak zuk eskaini dozu. Ja, bale. Bueno, hemen, gozogile krema. Denbora hori baldin badagoaz, oso berandu goaz, orduan, oin izango zan asmoa. Ai, ez dutzu moten denbora aran pasa jarteko, ze pena, zigo. Bueno, ez dizkio jarriko. Ez, bestela aran pasa txikitu, hau, beste hau. Lusatu, jarriko dio gainean, eta hemen daukat arrautza gorringoa margotu, eta labera, 160 gradu, 45 minutu. Baina, bueno, hori bideo laburra hauetan ikusiko duzuen nola da. Zandakoa, jarri ditu hor azkenean, aran pasapila bat birrinduta, oin, holan zapalduta ja itxiten da, alde bat bestearekin, eta nik hemen beti marrazki berdina egiten dio. Ai, lauguru bat ez da zuingo? Ez, Julenek esan du, erabiltzen dela... Sardeska. Orduan, sardeskarekin, hau oso erresa da, eta benetan, ni pila gustatzen zait. Oso... Tak, ez da behar ezer. Lehen egin izan ditut hemen lauburuak eta ez da gizien, baina
Horrela, bere hortan ere, nahikoa da. Arrautza gorringoarekin margotu eta esandakoa labea, 130 gradutara daukat, eta beharko ditu hori, gutxi gora, 45 bat minutu. Ikusten bauzue, honek badaukat lan urre kolore gorrizka bat izan behar dute, igo pixka temperatura, ikusten badiozu azkenean ez duela hartzen, eta 45 minutu gutxienez izan beharko duzu daula behan, Vale. Eta, bada, nik hor, gomendatzen dut, euskal pastela, hotza, jan alda, baina danak olako gauzak epelean irabazten. Niri hotza guztatan gate. Bai, hau jan alda, edo zein. Eta hori bai, euskal pastela dana badako zer daukaten pila bat, pisua. Badira zerbait oso trinkoa, eta pisatzen dutenak pila bat. Beraz, zati txiki batekin bai, beteko gara. Patri, bi eskuekin. Sentaiak itako. Pisatzen du. Hau, labela esan dakoa. 160 eta 10, Vale? 40, baina ez da hori. 5 minutu, hau da tarta etxean indo da. Ze uste zen duen, hemen ongo ginela oin, zigorreri aguantatzen, beste gure lantaldeak... Bai, kontu kontari edo. Baina, txatzan, hemen daukazu, eta oin hau burutik. Ba, hemen daukazu, gure euskal pals. Tela, aranpasekin ez da, azkenean, bai, gaizki idatzi nuen, mazpasekin idatzi nuen, baina esan nuen, gure biteli gaixuak, ez daizki horren beste gustatzen. Ez dakit, handia? Bai. Bai, jarriko dolako razio potente bat. Venga. Venga, hemen, labana hau, eta oin. Ui, hau nintzen. Zuri ez dizut jana gazingo. Jango itxute, Bai? Bai. Aranpasekin, mazpasekin bezala... Familiku edi, Bai, egia esan bai. Ze ona. Itxura, hori ja, gure euskal pastelak, eta oin, dastatzea falta da. Bai. Hala ba. Hau, sardexakin, igual labana... Dieko dugu. Hala. Zitu lehengo, aran pasabari, probauko. A ber, bai, ba, espada. Zurunzu. Hain goxo egon da, norek nahi hotza maspasak eta aran pasak jarrai honei. Ez? Baitu, batek izatek batzutik baiet. Aha. Eta zuzendaria da, Ba, lasai. Oie, niretzako. Zure lana arriskuan dago. Estra niretzako zu lasai. Zure errezetan zer izango dut? Azen, ni txokolatea zei gustatzen, Patri. Ez? Lasai, dana zuzendariantzako eta niretzako. Manikontxe txokolatia ekarri dut. Bakit eskatzula gustaten. Ja, baina gaur, sakrifikatuko naiz da dastatuko dut. Esfortzu hain oso. Bai, zuk lana hartu duzun ez egiten nik dastatuko. Eskatza batzu, segur. Ingo, txokolate ganax bat. Bai. Olibakin, eta gero hori filorean bildu frigitu eta jan. Ostra, txuro hona dukenak. Bai, osea, eske erreza da. Bai. Bere, ez dauka misteria hundirik, baina, hau da lagurpena. Txokolatia zatitxu ingou eta esnegaina berotu. Bixak oliba olixuakin eta gatzapur batekin nahasi, moldetxotan jarri da izozgailura eraman. Filorea zati luzetan ebaki, txokolate pastillak bertan bildu eta frigitu ingo ditugu. Eta gero, azukra hutzakin zerbitzatu. Beraz, txokolatia zatitzen hasiko gara, eta esnegaina berotzen alde batetik. Gero hori, borobietan aldugu, molde borobietan alditugu erabili. Eskura daukagun. Bai, eskura daukaguna. Bomboitxotan, karratu luzeingetan, nahi duguna. Ondo. Bai. Txokolatea karri zuen hontan, nik etxean kakao hutza hartzeko, gozartzeko, hau dizot bat, ez daukazu itxuraik, ez? Inoiz. Zu bakizu noiz etorri zan Euskal Herria? Noiz hasi zian Euskal Herrian komerzializatzen hori? 80. hamarkadan olen hau. Ba, ez, laro gehi, ez, 1889 urtean. 800, bai? Bai, baina, 80. hamarkadatik gertu egon zan. Hori, zu txikitza zauzen nien, existetzen zan? Kakao edaria hauetakoa?
Biteli, Ez dakit, zigor. Ze uste dozuna zela ni? Homo iturrietuz? Mesedez. Eta ez dakit. Ba, ez behitu. Hor, 19. mendean, hor, nola daunek, holandarrak, zien, Kasparus eta Konrad van Houtenek, inzuten gurina banatu zuten, eta horrekin lortu zen gurina txokolatea egiten hasi zienen, ez? Bai. Gurina hortatik hautza hartu zuten, eta hautza hori zutena da, prozesu batetan alkalinizatu, eta honen azidotasuna neutralizatu. Eta lortu zuten kakao hautza. Gaur ezagutzen duen kakao hautza. Kakao hautza hori, Euskal Herrira, esan dakoa, 1889 urtean etorri zen, eta hasi ziren saltzen gaina notizitan da zen, gozaltzeko zuen dako energia gehien emango dizuetena, amaikaterako balio dizue, afari bat ordezkatu dezake. Ordezkatu? Bai, baina gaina jartzen zuena zen, instrukzioak ekartzen zitu, ze jenteak etzekien nola erabili. Orduan, bakartzen kakao hautza. Ez da gaur egun daukagun kakao hautza gehi azukreak gehi pila bat gehi gari. Asan? Kakao hautza bakarri. Eta instrukzio horietan, esatez izun, bueno, hartu zazu, esne beroa, ur beroa, eta bota izkiozu, kakao koiarakada bat, eta neurri berdina azukrearena. Gero, nahi izan ezkero, kakao edari lodiago bat, bota iozu, kakao hautza 2 o 3 koiarakada, eta azukrea bat bi, gutxi gora bera. Eta hor, azalpenak, gero hasi ziren beranduagoia, gaur egun ezagutzen duen, edari, kakao edari ezagutzen, baina gaina hor lehen izan zen, dana kakaoa zen, pentsa gaur egun, ez dakit, osagaiak ez ditu behiratu, baina agian azukrea lehen egongo da. Ba, nik uste dut egongo dala. Nik uste dut, kakao hautza baino lehena, kakaoa... Edari horietan azukrea izango da lehen osagaia. Bai. Bueno, pentsa, nola aldatu diren gauzak, kamarada, esate zuen ertzainaken abestiak, gaur egun daukagula, boixe, kakao edaria, zeine kakao zerbait badaukan, eta beste gauza pila ba, guk etxean guk egiten du, nik kakao hautza erosten dut, eta azukrea botatzen dio, panela azukrea botatzen diot, berdin ala ze azukrea bota, baina neurria ni botatzen diot, eta kanela hautz pixka bat baita ere. Hauxe da, txokolate edaria, dauen onena munduan. Txokolatia esatitu da jarri, esne gaina berotu, gero gainien bota, eta hau, nahazten joan, hau disolbatzen joango da, eta holan hartzen dauen krematasun puntua, eta distira. Eta hori guztien baduzue ostutzen, urrengo gunean, hartu inaldituzu horrelako bolatxo batzuk, kakao hautzetik, mendatik, nahi duzuenatik pasa, eta jateko zoragarria daude. Zoragarria dauz, oso goxuak, eta honenik jarri biotzat, oliba olioa, gurina nahi izan ezkero. Gurina nahi izan ezkero. Eta gero, sapori apurtxo bat aldatzeko, gatza, segurrin dauen gauz, gatza jarri biotzat, puntutxo bat. Bueno, behitxu zelako itxura goxua daukan, eta orduan, hau ingo duguna da ontxe, izostu. Moldiak hartu, hau bota, holan kontua ondixakin, mauka bat izaten baduzue, gatisa hau, labeko errepillo bat beharko duzu, ez? Gero eramateko, Bueno, gero eraman baino, oskaiuan daukatena atarakot. Zehor baukat. Bueno, nik eitza ingo dizut urrengo, zertaz. Badakizu lehenko txokolate postrean nok asmatu zuen? Nork? Francesc Roger Franciscotarrak. Hau puntan naukan, Bai, hau monje Franciscotarronek 1791 urtean, zelen badakizu kakaoa ekarri zutenean ona, Mexikotik ekarri zutenean, hau edari moduan bakarrik zan, ez? Hartu, eta kakaoakin egiten zan edari bat, eta esan gehiago, esan postrerik eta esan ikin. Monje honek, gustatzen zitzaiolako zogintza, liburu bat, berak egiten zituen postrekin eta liburuak juntzan egiten. Eta, art de la cuina deitu zion, sukaldaritzaren artea, eta bertan, berak indako errezetak sartu zituen, eta tartean, zegoen olako txokolatearekin egindako budin antzeko bat. Hau da, orduan, honek ez dakit egin zuen, ez dakit, esnetan txokolatea ala nola, kakaoa desegin zuen, eta honekin poste bat izan zuen. Eta bera izan zen, esaten da, hor idatzita da, hori ziurreni beti dago, beti norbait, zuaino hobe askarragoa lehena izan da zerbaitetan, baina berak idatzita utzi zuenez, berari ematen diote lehen postrea, txokolatea non txokolatea erabil izana, berak egin izana. Eta betxo,
Frantzisko Tarrek eta horre, bueno, Alemanian da izan ginen, olako garagardotegi erraldoietan honek fraienak eta Bai? han beti oroituko dut kartelura handian zan. Zo pentsatu hemengo zahardotegi erraldoi bat, maipila bat, eta jartzen zuen abestu nahi baduzu, zure herriko koruan apuntatu zaitez. Osa, serioak, hemen ez etorrei erredikulu daitera. Ona eran, barre egin da hori, baina abestu ez mesedez. Da hemen, imaginatu, iparraldeko kuadrilla bat, han, baxena fartarrak, gertuetara juten diara, eta karo, ondo jan eta ondo eran ondoren, zeiten dute iparraldean, oso ondo gainera, Abestu. abestu. Eta imagina honek, oso ondo batzuk. duzentrofen guztiak Beste astoratuta. batzuk. Danetarik egongo da, zuk esazu, ondo itxen dabe. Batzuk bai, beste batzuk Bai, egongo nik kontua da, ez du dala ezagutu inorri iparraldean gaizki abesten duenik. Ez, eta izan ditut Baskari eta Afari batzut iparraldean, eta nik egiten duana da, beraiek ez dute mota, nik letra bak izkit eta bajoan ditut. Zuk agua mugitu. Nik holan mugitu ditut agua, baina aldala bajo. Eta isiltzen direnean, Oda, esan izan nori inzioten hori famatu, Enrique Iglesias hori esaten zutela, gaur egun esaten dute hauek autotunina, ero abesten dutela ordenagailutik pasatzen dela, mikrotik pasatzen dela, lego ordenagailutik. Eta honi argia jun omen zala, eta ematen zulan katu mareatu batan abestenan. Koitxaua Enrique. Enrique, Hemen gure bonboia, gure txokolate kremak izostutak, eta hemen txaukat filo horea. Orduan hasiko gara honek biltzen, bilkaritxo batzuk itxen, eta honek frigitzen. Hortarako, hau zati luzengatan moztu. Hemen ez du gurinarekin da holan igurtzi behar, ez, bera pixkat itxatzi, eta listo, ez? Holaxe. Ura putxo batekin nahi badugu. Vale. Ura noparitxo baten ja, eta listo. Eta ero, labean bebai, aukera dago, ez? Labean bebai, baina nik nahi xadot, hau bakarrik kurruskaria bideu, bestela, barrukua, askortuko da laba baten, igual, hemen frigitu pik-pak. Pipa. Vale. Hori da. Pipa, haupa Francesc. Haupa. Baite du txokolatea, eta Euskal Iparraldeko abeslari guztiak. Ura bila. Eta, zer, bitu, batzuk bilduko ditu biteli? Bai. Bildu eta prest dauzkagunean frigitzen etorriko gara. Venga. Venga, ba. Iepi. Zeitxura ona. Bai. Baina hor txokolate pilo bat dago, Ze, hori noiz izan da arazo bat. Esan dizu lehen txokolate zitzen. Hemen, igertzen da, Estetika. Eta ondo itxatzita. Estetika eta ondo itxatzita. Bale, barkatu, Segatik txarto itxatzita. Ez, nik esan dut bat emat txarto itxatzita dagoela. Hau, beti, a ber, honen zelan izan dira. Zuk, claro, zure sasoian, zuk eskutitzak idazten zenituen? Nik bai, amodiozkoak. Eta ezagutu oso, baina holan kendu hori eta ero itxasteko, ez? Beti zelan izan da. Nik mingaiak me bai jena, Elgoi barre. Egia, nik, betxo, broma, ez da broma, Aukio zuzuk eskutitza lagunak, horrek zure garaien ikastolenetan, ematen ziren? Guk udalekuetan juten ginenean, karo, piloa lagun, zaraustarrak, ez daki ordizikoak eta oie, idatzi ginen. Ez, baina, nik naukan lagun batzuk, nahi ikastola arrazatekoa zeuen, Elgoi barreko ikastola batekin, ez dakit, harremana zaukan edo, eta gu zaukagunan, hango jendeakin eskutitzak idatzi. Baina ez gini, ez gini. Ezautu gabe? Ezautu gabe, gero ezautu ginen. Eta, hau zer da, irratian bezala, imaginatzen zinen ez daki nolako eta gero, ekusten da zaino. Gero argazki xabiatzen zuen. Hara, sortzi urteko ume bazara, ez da... Gero argazki xa ikusita zeba, pertsona ikusita, bai. Guk eskutitza, eta nik, ez da zertarako aitak zerbait izan zuen, eta goratzen nahi sobre txiki hori pila bat, gonbidapena, gero zer zian, ez da izan, eta ez da izan bat patoka ja, mingaina jota lehorrein da, eta gero kontuatu ginen, urarekin holan asko jendean askontzako zanean urarekin, ezala, listua ez dala beharrezkoa, hor ezetasuna behar zala. Zaina zapore usten zizuna goan, horrek, esan oso atzegina. Gure, zaharren kontua, biteli. Vale. Plater bat, nuna, gero ateratzeko? Bai, emaia zu. Zemat atera zerbitzatu ere juzu? Zeba bi. Ez dakit? Bakotzan dako bana. Gero banatuko ditugu. Elura purtxo bat.
Gero, azukrean un sartzen digute iskutuan, baitu, nahi gabe hemen Ez, hau, izkutuan ez da. Ez ikusten. Ni transparentiataz. Gardenanaz, hola, esatu dut. Hau, azukrea da lehengo osagaia. Eta, bueno, txokolateak zeukana, esan, ez du esango esan uneko egun, baizik, eta unek, postetako izaten diena, normalen uneko 50 kakaoa izaten dute, horrelako bat. Bai. Eta, bueno, baina hemen daukazu. Hori da, beraz, hauek dira gure txokolate kurruskariak. Urtuko alzan barrukoa, Miteli? Eman, neiko askar. Neiko askarratara dituz, Igual ez da, holan, hotza gongo da, goxua. Urtu da, puntuan. Buah. Hauzek izunkeria, Miteli, holan. Oina, zuzendari, ozera, garbitu ez dakizek, zuzendari berri hau, zako tikizmik izalenko da baino okerra gara. Goxo-goxua dau, benetan. Oso ona, kurruskaria, bero. Goxo-goxua eta ikusi duzue, errez-erresa. Beraz, eizue. Oia ba! Alea, agur. Eskerrak astearen nadala eta aste osoa daukagula, horretik. Gauno, eskerrik asko. Ia urte.